Euskararen gaurko egoera azaltzeko bidegurutzearen irudia erabili dute batek baino gehiagok. Euskara bidegurutzean dago, euskal kultura, gizartea, politika, bidegurutzean dauden bezala. Krisiaren irudia da bidegurutzearena. Aurreko bideak zalantzan jartzeko eta berriak bilatzeko derrigortasunarena. Gure gaurko gonbidatua bere garaian bertso txapelketa bera zalantzan jarri zuena, bidegurutze horretatik ari da pentsatzen kulturaz, euskaraz, gizarteaz. Gaur, Lugorrira ekarri dugu, Jon Sarasua. Bale, Jon Sarasua Orio ingurura etorri gara, Santio auzuan gaude, esaten badegu hau Orio dela, igual bat ematek emango digu zen. Lepoatzean emango digu, baina, bueno, Orio, pixkat igual haurtzarora eta joateko aitzaki ematen digu pixka bat, eta hortik hasi nahi nuen, haurtzaroko Jon Sarasuari buruz, Jon Sarasua aurrari buruz pixka galdezka. Nondi datorkion, sormena, pentsatzeko gogoa, konpromisoa, pixka nondi datorkion, eta haurtzaroa nola gogoratzen dezu. Bueno, gu sei umeko familia bat, 6 mutiko, dala mutilak. Eta orduan bat tribuan, batetik gure haurtzaroa izan da tribua, eta anai eta lehengusuen eta lagunen arteko hori, oso sentimendu, edo bizipen kolektiboz josita hasieratik. Gero, egia da, amak esaten zuen, oso txikitatik, igual garaiari o adinari dagozkion, baino lehenagoko galdera eta kezkekin, da nire burua goratzen eta 11 urtekin jasin nola kuaderno bat idazten gizarteari buruz, eta historia buruz. Gero, ikastola, hasierako ikastola, askatasun zer. Pedagogia nahiko interesante bat. Eta gero, personalaki hori pixka rebeldiatik ere, ez dakit, beti ezin egona, edo gauza asko eiten, ez dakit nola zen. Tom Sawyer da Huckleberry Finnen zera bat, ez? Gure mutikokeri maskulino horiek, eta borrokak, eta ganberradak, eta ikastolakin bai, baina aldi berean, problematiko zera, eta, haurtzaro oso ederra, nire ustez, bai. Hor bueltan, inkluso oraindik ere, askok hartuko zaituzte bertsolaritza segurazki. Eta hor bueltan bertso eskolan eta ikastola aipatu duzu, eta imaginatzen dut hor bueltan hasiko zinela. Ze emantzizun gaztetako bertso jardunarek, ze emantzizun oraindik ere gordetzen dezuna? Nik uste batetik igurtzia. Igurtzia handi ematen du bertsoak. Ni gaina oso gaztetxotatik tokatu zitzaidan, orduko mitikoak ziren bertsolariekin igurtzia. Argazki hori dago zeana? Zeakin, Uztapidekin. Nahi tokatu zait Matxin hil aurretik behagin kantatzea. Tokatu zait Salvador hil aurretik ez kantatzea, ni 10 urten ditun, baina hori ari kantatu genion ume ginala. Salvador, Matxin, Valentinen beita, Uztapidekin egon itzan, baina hortik aparte, ez dakit laskau txikikin, egun pasa desente, eta... Baina ez, bat, belanaldi horrekin bakarrik, bertsolaritzak ematen dizu igurtzia baserri munduarekin, eta ja nola idaltzen ari den eta zen mundu horrekin, eta gero ez dakit auzo elkarteekin, hiriarekin, auzoarekin, geografia desberdinekin. Eta nik uste igurtzi antropologiko horrek ematen dizula baita ere, euskal komunitatearen soziologia bat egiteko taupada hori. Hori batetik, eta gero bestetik bertsoa jardun esan ezagun artistiko moduan, segun nola zeuden, eta ni oso bigunan nintzen garai hartan, ez nuen hori behar bada agertzen, baino badauka bertsoak, eta denentzat, ez nua generalizatzea, baina nirentzat behintzat eta garai adolescentziaren da gaztaroren garai bigun hartan hori ez da hitzen lioa iruten, bere barnean irauten oinazez ikasi eta oinazez azpimarratuta. Badago oinazea ere, nire bertso jardunean gaztetxotatik, eta orduan hori ere emate izu, ez da? Zure barrua zemateraino agertu, zemateraino formulatu, zemateraino gorde, gauza asko dian ikusten bertsoaren inguruan. Zenbat urtez edo ibili zinen bertso jardunean plazetan eta... 20 urtez. 20 urtez. Bai, 20 urtez. 15 urteetatik, 35 urte arte. Hor,
galdera ia, ezinbestean dator edo guain lehen aipatzen zenulako aldentze bat edo peregrinaje moduko bat bertso plazak edo utzi ondoren, peregrinaje horretatik eta goin distantzia honetatik gaurko bertsoa nola ikusten duzu? Bueno, nik uste gure belaunaldiak edo entzun bideo hori, ez da, bertsoaren mundu antolatzeko eta bertsoan nolabait esan da orduko edo egungo garaietara egokitzeko eta batez ere bertsoari begira baino gehiago euskararen komunitateari begira, ez? Etengabe indartzeko eta hazkuntza proiektu bat. Nik uste funtzionatu zula eta hor gaudela hemen, ez da, bertso eskolekin eta bertso txapelketa masiboekin eta nolabait ondo asentatutako bertso zirkuito batekin, eta orduan nik horrekin poza agertu besteik ez daukat, ez. Egia da, ja apur bat barrurago begira, eta nik gero indeten ibilbide, ez dakit, intelektual ideologiko batetik, pixkat egia da urrundu naizela, ez bertsolaritzatik bakarri baizik eta orar euskal mundu progresistaren, bataz besteko pentsamendu nagusietatik, eta bar. Eta nik pixkat urrunagotik ikusten dut bertsoa oso txalo dependientea dela. Ez bertsoa berez, baizik eta bertsoak azken hamarraldeetan indako ibilbidea espektakulo bihurtzera, eta gaur egun betetzen duen funtzioa espektakulo bezala, eta txapelketarekin espektakuloaren maila gorengo bezala, txalo dependientea da bertsolaritza. Txalo dependiente mikrotik, bertso bakoitzaren ondoren espero du bertsolariak txaloa. Hori, poliki gehituz, azkenean da txalo dependentzia orokor xamar bat. Eta horrek bere mugak ditu, ez bada bertsolaria, bereziki bere prestigioa miltzera prest dagoena, ez? Eta bere prestigioa miltzeko prest ez daukanak zer egiten du txalo dependentzia horretan? Azkenean erdiguneko multzo zabal horrek entzun nahi duena entzun dezakena kantatu. Eta nik zentzu horretan botatzen de faltan pixka bat, outsider gehiago, ez dakit nola esan, ez? Oroar pentsamendu hegemoniko, progresista, gaur egun indarrean dauden ismo horiek danatatik, min gehiago eta bestelako begiratu batzuk, nik botatzen ditut faltan, gero egia da bertsolaritzak eta oroar kulturgintzak, gehiago edozein kulturgintza profesionalek edo kultura komertzialean dabilen denek edo orok baduela komponente bat exhibizio zenari dagokiona, ez? Pertsonak badu exhibizio zen bat, eta aldi berean askok beren zauriengatik, o bestela, gizakiak dituen bulkadengatik badute, ez dakit, nor izateko eta rekonozitua izateko eta gizartean notoriedade bat sartzeko, eta askotan euskal kultura horretarako bide errez xamarra da, ez? Idazle mailan eta hipermodernitate honetan, ez? Narzisismoa gero eta garrantzitsuagoa den edo egoaren, ez? Puzte hori gero eta garrantzitsuagoa den garaietan, bertsolaritzak hortik ere pixkat nozitzen duela, ez da ikusten da, agurretan edo. Ikustet badaukala, ez, zer aztertua bertsolaritzak berak. Kultura danak bezala, ez. Hor azkenean, nik uste dut, garai hipermodernoetara eta gaur eguneraino eraman da, baina azkenean, guk askotan hitz egin izan dugu, ez, lehen komentatzen izun pixkat, artearen merkantilizazio zera bat, berezkoa. Gizarte kapitalistari berezkoa zaiona eta barrez, eta merkantzia izate horretan eta merkaturako saldu behar horretan ere badagoela, norbera nabarmendu beharra eta norbera erakutsi beharra, eta azkenean, publikoari edo nabarmendu behar duelako artistak ere, eta hor, zuk adibidez, kultura komertzial horrekin batera, nolabait, aipatu izan duzu, balantza bat, oreka bat, ez dakit hitza zein den, beste alderdi bat behar duela kulturak ere, komunitarioagoa dena, inkluso amateurragoa dena, ez dakit, horre...
Nik uste gauden gizartean gaudenez eta kulturaren parte bat merkatu kultura denez, kultura komertziala denez, bai, erosten dugun, saltzen dugun edo zer, disko bat, liburu bat, bertsogintza profesionaldua edo pelikula, edo zer. Nolabait, kulturaren alde komertzial horretan, badaudela bi bulkada, bi indar, bat soldata, hortik bizi zera, eta bestetik, hortik bizi bazera edo ez, edo bai, bi kasutan ere, hori ez, notoridadea, zure egoa agertzea, eta horrek askotan jende askorengan betetzen duen funtzioa ez. Hor da asko ziente izan behar du, askotan kulturaren azpian ego asko dagoela, ez? Eta egoaren agertu behar, eta asko dagoela, eta gaur egun, pixkatola egiten baduzu baita ere, gure literaturan, gure bertsogintzan, gure kantagintzan, berehala agertzen da hori. Eta, bueno, hori da gizakia, hori ere bada, ez da, gertatzen dena ego atxegabe eta ego atxerekin pixkat kombinatzea dela egokiena, ez da. Ego atxegabe bakarri baldin badago, narzisismoaren zerak varianteak asko dira, ez da. Niretzat ez da personalki oso interesgarria, ez. Ego atxerekin da, ego txiki hortaz aparte, badagoenean beste horizonte bat, ez beste zerbitzu bat. Zerbitzutik, horizontetik, funtzioaz hitz egiten da askotan. Bai, egiten denan hori, ez da. Askotan gertatzen dena, baina guk egiten dugu zerbitzutik, ego atxerekin badaukagu, ez. Nik uste badagoela algodoi froga bat, ez, eta da zure egoarena edo hori arriskatzeko eta hori amiltzeko prest zaudenean, orduan da benetakoa, ez, egoa atxerekin, ez. Hori kultura komertzialari dagokionez. Nik uste kultura komertziala behar dugula gu bezalako hizkuntza komunitate bat gaur egungo gizartean bizi da, eta gaur egungo gizartea gizarte kapitalista da. Orduan uste horri ezin diegula uko egin. Baina bestetik, igual adimentsua da pentsatzea kultura komertzialarekin euskal kultura ez dela oso urrinera joango. Gehienez ere kuotatxo batzuk beteko ditu, kuota batzuk beteko ditu, ez de rigor mesparetxatzekoak. Baina, beti hasiko digute hortan, ez da. Eta uste ezin duela gure begiratu izan bakarrik hor da hon mas arraldoi horretan irabazi ditzagun kuotatxo batzuk gure jardun komertzialarekin, ez. Nik uste beste aldeaz ere pentsatu behar dugula, edo bereziki beste aldeaz, ez? Eta da, kultura komunitarioaren dimentsioa, ez? Lehen aipatzen izun baita ere, komentatu izan degula guk ere, eta programa honen mamia edo abia puntua izan da zera, kulturkrisi baten zera edo Euskal Herrian kokatu izan deguna, eta nola orain arte ere, gaur egundi, aurreko hamarkadetan ere, ikusi izan ditugun, Euskal Herriko politizazio garai zeago batzutan, eta hola, korronte horiek, beti euskal kultura holako homologatu bat nahi zuenarena, eta profesionala, eta komertziala, edo horren beharra aldarrikatzen zuten, eta hortik ari zirenena, eta beste batzuk gehiago, bere txotik, funtzio politikoago bati begira, komunitateari eta begira. Eta, klaro, hor komentatzen genuen, orain nolabait krisi politiko horretan eta bigarren korronte hori gainbera dagoen horretan, galdera hori dela baita, ze komunitateri mango diozu, nola ulertu eta zein izango da trakzio indar hori arte komunitarioago bat, kultura komunitarioago bat bideratuko duena, ez dena mugitzen, zuk esan duzun soldata eta kuota horiek betetzera, eta hor ez ote dagoen oraintxe bertan korronte nagusia eta egia erabat erresistentziari gabea euskal kultura homologatu bate erantzkoa, eta interesgarri iruditzen zait aipatzea horren mugak eta horren... Nik ez nituzke derri hor ere kontrajarriko, ez da? Aspektu batzutan kultura homologatua ere izatea ez da txarra, ez? Eta horretarako sistematxo bat sortu dugu, eta sistema horretatik elikatzen ari da jende bat, eta pesegila da, elikatzen apur bat diruz, bere egoa elikatzen, eta zerbait ematen, ondo, ez? Baina iruditzen zait beste hori zaindu eta landu behar dugula, ez? Eta beste horretan ere bilatu litekela kalitatea eta inpaktua, ez? Eta, dana beharko dugula, ez? Baina, nik uste,
hamarkada batzutan gehiegi fiatu garela, gehiegi amestu dugula herri homologatu bat izatea, kultura homologatu bat izatea, eta nolabait Europa, mendebaldeko Europaren gizarte homologatu eta ohiko batean gu ere haiek adina eta nor izatea, ezta. Baina tiroak ez dijoaz, uste ez dijoazela hortik, ez. Ez gaitu horrek salbatuko nolabait izan, ez gaitu horrek egingo herri, nik uste azken aldian gero eta garbiago ikusten ari dela, ez da. Euskararen gaira edo pixka bat hurbiltzen juteko edo, lehen haurtzaroaz eta gaztaroaz eta galdezkaia ibili naiz, eta hor banebilen buruan baita ere, gaztaroan euskaltzaletuko zinela zu baita ere, nola euskaltzaletu, nola konpromiso hori nondik datorkizun eta non hasten den euskararekiko konpromiso hori. Nik uste familiatik eta ingurutik, eta ikastolan txikitan kantatzen genduen euskara enun nahi da gorderik, zutan da gorderik mendez mende egoki ez, euskaldun gogoa. Orduan nik uste txikitatik hori sartu zigutela. Baina gila esan, nahi ditu zait, ez dakit, ez detuzte euskaltzaletasunaren friki bat izatea denik edo hori sartu zigutenik edo hori garatu dugunik, ez? Gehiago, justizia sozial baten paradigma zabalago baten barruan kokatzen genuen guk. Eta kokatzen genuen, eta kokatzen digu edo dut, ez dut uste denik hizkuntza bat edo herri bat, ezik eta herrigintza bat mundugintza baten barruan eta pertsonagintza bat herrigintza baten barruan, ez? Pertsonagintza, mundugintza, pertsonagintza txikitik, herrigintza, mundugintza. Eta igual formulatzen dut, baina daukat susmoa txikitatik, etxean eta inguruan ere hori jaso gendula, ez da? Eta hori garatzeko aukera izan dugula, ez. Eta horren parte dala, hizkuntza honen militante izatea eta hizkuntza honen ametsaren parte izatea. Gero, parean etortzen zaigu mundugintzaren zera hori, aipatu dituzun asko joango gara pixkat mamitzen, baina mundugintzaren zera hori gerora, haurtzaroaz eta ari gara, baina oso gerora tokatu izan zaizu adibidez mundu osoko hiztun komunitate minorizatuekin eta harremana eukitzea eta proiektu bat proiektu desberdinekin eta bar. Eta oso interesgarria zait entzun izan dizudan zerbait, munduko beste hizkuntza komunitateekin harreman horiek edukitzeak euskararen egoera bera kokatzen duela mundu mailako korronte batzuen barruan eta horiekiko ondorio bezala eta horiekiko erresistentzi moduan baita ere eta interesgarria zait mundu mailako korronte horietan kokatzea euskararen egoera ere nik uste dut badukala baita ere aurretik aipatzen ari ginen kapitalismoaren globalizazio eta kapitalismoaren garapenarekin ere lotura bat, ez? Bai, nik uste igual lehen esan dugun hortatik, ez? Ezin dugula euskararen herria pentsatu, mundua pentsatu gabe, eta aldi berean barrurago pertsona pentsatu gabe, ez? Irakurketa, eta etengabe irakurketa global baten kokatu behar dugula gure irakurketa herrigilea ere, eta herrigintzaren barruan euskalgintza edo... Eta zenturtan ez dakit, igual komplexua da, ez da? Baina gaur egongo esan ezagun kapitalismo aurreratua edo azken faseko netako kapitalismo azeleratu honen norabideak ulertu behar ditugula, ulertzeko zer gertatzen nahi dan eta zein izan litezken gure aukerak, ez? Eta egia esan, azken aldiko kapitalismo azeleratu honen norabideak ez dio laguntzen, ez dator bat hizkuntza komunitate txikien bizi proiektuarekin edo bizi norabidearekin, ez? Nahi nizun egin nolako galdera fatalista xamar bat, interesgarria iruditzen zait pixkat puskatzen duelako azken hamarkadetan da batez ere gure politizazio garaian eta erabat Euskal Herrian
zabalduta egon den onkeriazko politika ulertzeko modu batekin, eta, bueno, galdera litzateke guain gero sartuko gara pixkat ziklo aldaketarekin eta hola, baina gaur egungo joera jarraituko bagenu, euskarari zenbat urte emango zenizkioke? Gaur egungo joera kezkagarria da. Eta zentzu hortan, nik uste onkeriatik asko urrundu behar dugula, ez? Baina, aldi berean, esplizituak izneok erantzungo zeit interesatzen zenbat, ez dakit. Guk hemen egiteko daukaguna eta ondo bizitzeko daukagun norabidea da interesgarria, ez da? Eta etorkizunak basango du esan behar dena, ez da? Baina, laburtuko nuke esan ez, reakzio bat behar dugula. 60. hamarkadean egon zen reakzio bat. Eta momentuntan beste reakzio bat behar dugula uste komunitate moduan. Ez nuke eskua azutan jarriko esateko reakzio hori egongo deno, ez? Zuntzak baditugula reakzionatzeko, baina reakzio horren kontrako elementu asko ere badugula txertatuta ja oso euskal komunitate barruan, ez da, orduan. Ez dakit, behar dugu reakzio bat. Hor, erreakzio berri baten behar horrek, nik uste dute erantzuten diola edo, 60. hamarkadan egon zela erreakzio bat esaten duzu, nolabait trakzionatu zuena ziklo politiko, euskarari lotutako ziklo politiko oso bat, eta inkluso ziklo demolinguistiko oso bat, gorainzko joerakoa, eta bar. Eta, erantzuten diola reakzio berri baten behar horrek edo erantzuten diola, ziklo bat agortu dela non nahi entzuten da, orain ez? Zuri ere entzun dizut, inpas batean gaudela, aipatu izan da bidegurutzearen irudia eta bar, ziklo bat agortzea, interesgarria iruditzen zait agorpena hitza bera, iruditzen zaidalako nolabait oso, objektiboa dela edo oso materialista edo iruditzen zait, zentzu batean aurreko zikloan baliozkoak ziren gauza batzuek agortu direla edo baliozkotasuna galdu dutela adierazten duelako alegia. Aurreko zikloan emankorrak ziren zutabe batzuk, estrategikoki, ziklo bat agortzeak, segurazki esan nahi du baita ere, baliozkoa zitzaizkigun gauza batzuk, edo hien baliozkotasuna ere agortu dela edo emankortasuna agortu zaigula. Bai, ni bat nator analizi horrekin. Hala ere uste jokatu behar dugula adanismo hori gabe, ze askotan errezegi amortizatzen ditugu, ziklo berri bat nahi dugulako eta protagonista berri batzuk nahi ditugulako, askotan errezegi hiltzen dugula aita, ez da? Ikusi behar dugu, oraindik zer dauden aurreko zikloetan bizili dauden gauzak eta baliozkoa dauden gauzak, baina zentzuzkoa da, zuk esan duzun bezala, hori esatea, ez da gauza batzuk agortu zaizkigula. Hau da, gatoz, euskararen kasuan, euskararen eragiletza oso aspalditik dator, hamarkada askotan eta mendetatik dator, baina bereziki azken 60 urtetan hemen egon da esnatze bat, erreakzio bat, eta orain dela 60 urte sortutako erreakzio esnatze astintze aldi batetik gatoz, eta hortik sortu da gaur egun ezagutzen dugun, euskararen biziberritze prozesu modernoa. Horrek zituen, batetik kontakizun elementu batzuk. Zituen estrategia jakin batzuk, eta zituen irudikepen batzuk, ezta? Euskara instituzionalizatu, euskararen ezagutzan indarra egin, eta hor fidatu ezagutza indartu ezkero, bultzatu ezkero lanaldi berrietan horrek fruituak emango zituela, apustua kultura komertzialaren alde, eta bar. Egia da, borko gauza asko, agortze zantzuak ematen hasi direla. Ez kontakizunetik hasita, ez da kontakizun bada, esatea zer gara, eta garen hori beraz nondik gatoz, zertan gara, zer gertatzen ari da, eta noragoaz, ez? Hori horregontzan kontakizun indartsu sorta bat, eta horrek ere agurtze zantzuak dauzka. Orduan gaude, puntu, esan dezagun, krisi interesgarri baten, krisiak beti ditu bi alde horiek, ez da, aukeraren aldea eta kezkaren aldea, eta bori utzei krisi momentu importante batean gaude. Eta krisi guztie bezala, hori da, interes hori dauka, alegia aurrera begira jartzea derrigortzez daituelako, horrelako zaplasteko bat balitz bezala.
Aipatutako, zuk zeuk aipatu duzu, zutabe estrategikotako bat, nik uste dut modu oso orokor batean ulertuta behintzat instituzionalizazioarena edo erakundetzearena izan dela, ez? Prestigiatzearena eta hori erakundetzetik ulertuta, erakundetzea baita ere, pues, kultur sistema bat sortu behar izatea, kultur komertzialaren zea horretan, euskalduntzea baita ere hezkuntzari lotuta, eta bar, eta hori izan dela zutabe estrategiko nagusi bat aurreko zikloarena, euskara instituzionalizatu behar zanera. Bide batez, esateko, edozein hizkuntzaren normalizazio prozesutan, gertatu izan dena, eta eduki duen zera batez, instituzionalizazio hori, eta esan nahi dut, zentzuzko zerbait dela, baina gaur egundik begiratuta eta krisi momentu honetatik begiratuta, ez otegearen gehitxo tematu instituzionalizazio horretan soilik eta ez ote dugun konfiantza gehitxo jarri adibidez, eta oraindik ere ez ote gauden katramilatu egi erakundetze horren zutabe horretan bakarrik esan nahi dut. Bere mugak topatzen ikusi gara adibidez zeran, hezkuntzaren zea horretan jarri den konfiantza guzti horretan, de ereduaren zea horretan, ze hiztun sortzen ditu de eredua gaur egun adibidez, hizkuntza eskakizunen kontu hori guztia dago, oraindik ere euskalgintzaren agendan bete-betean dagoena alabeharrez, baina ikusten duguna hizkuntza eskakizun horiek ere nahiko prekarioak direla lortutako konkista moduko horiek, eta hori, konfiantza gehitxo ez ote den jarri instituzionalizazio ze horretan, eta bazterxeago ez ote ditugun utzi da beste eremu batzuk, adibidez bizitza sozialarena, bizitza zibilarena, eta barrak ez dakit. Bai, nik uste, euskararen ametsa asko simplifikatuta horrela formulatu zen, hizkuntza zahar eta zaharkitu hori, hizkuntza zaharkitu eta baztertu hori izango zela, hurrengo belaunaldiaren hizkuntza batetik funtzio guztiak beteko zituenak gizartean, eta bestetik izango zela nolabait justizia sozialaren, berdintasun etika baten, herri hobe baten eta mundu hobe baten hizkuntza, bazeukan justizia ideiaren garraio bat, eta bestetik, bazeukan, utopia hori da funtzio guztiak euskaraz beteko dituen, funtzio guztiak beteko dituen hizkuntza bat, modernizatuko dena, instituzionalizatuko dena, eta beste dozein hizkuntzaren parean egongo dena. Horretarako instituzionalizazioa beharrezkoa zen. Eta beharrezkoa da, ezin diogu uko egin, bizi garen munduko gizarte egituretan txertatzeari, ez da. Beste kontua da, oreka ikusi behar dela, gizarte zibila bulkada, eta instituzionalizazioa, ez. Oreka horretan behar da ez gara oso argibili, asko, eta gero gertatu da, hemen herri honetan gertatu hemen gauza, nagusietakoa, eta da, egon dela zatik eta estrategiko ikaragarri bat, instituzionaldea apustu egiten zuen, eta instituzio jakin horien kontra egiten zuen artean, orduan ematen zuen, herri zenaren aldeko apustua batzuena zela, alderdi jakin politiko batzuena zela, ez? Eta orduan nik uste hor nahastu egin diela gauzak, eta ez dugula behar bezala ikusi, autu politiko alderdiko joitatik aparte, horrelako komunitate batek behar duela instituzionalizazio dosi bat, eta behar duela herri bulkada, komunitario dosi bat, ez? Eta behar da jarri ditugula indar gehiegi beste horretan. Eta ia askorentzat euskara sistemaren hizkuntza bihurtu dela, paradogikoki. Euskara zenean, sistema baten aurrean, herri hobe bat, mundu desberdin bat, sortzearen bulkada hori zeraman hizkuntza. Orduan, baina gazte askorentzat, euskara sistemaren hizkuntza da, sistema eskola baita. Bai. Eta hor nolabait, ia inbertituta ageri zaigula euskararen egoera bera, ez? Alegia, batez ere konkista nagusia izan baldin badira eremu formal horiek, ez? Horren kontrako erreakzio horretan, adibidez gazteek edo orain sartuko gara, baina sektore pobretuagoek edo bazterrekoagoek eta bar, hor topatzen dute, euskara topatzen dute, eta nolabait horrelako erreakzio espontaneo batean
zuk esaten dezuna, ez? Euskara sistemaren zea hori topatzen dute, nolabait inbertituta, ez? Eta hizkuntza eskakizunena lehen esaten genuena baita ere iaia, ez? Hizkuntza eskakizun prekario horietan eta hola, baina euskalgintza bera ere hortan tematzeak, azken finean iaia ematen du, oraintxe bertan euskara salbatzea Donostiako municipalek euskaraz egitea lortzea dela, ez? Eta horrek daukan zera guztia baita ere, ez? Horrek kontakizunarekin esate baterako daukan lotura guztia. Euskara zerrekin lotzen dugu, euskararen aldeko jarrera nondik sortuko dugu, eta jende berria nola konkistatuko dugu ze kontakizun berrirekin. Hor, bai, pixkat horrekin segitzeko, ez da? Iruditzen zait gaudela momentuan komunitate bezala. Bai, gure komunitatearen indarrik sensibleenak eta ameslarienak eta aldi berean analitikoenak elkartzeko eta ikusteko nola joan behar dugun da zein diren lehentasunak eta hor adimen politikoa behar dugu, ez. Eta adimen politiko horretan behar bat ikusi behar dugu hori, ez. Adibidez, momentu honetan mugimendu dimentsioak, ez, daukan garrantzia, bai, eta euskara zerekin lotu nahi dugun eta ze sentipen behar dituen euskararen garapenak. Eta behar bada, urte batzutan aguantatu dezakegu instituzionalki, ez dakiz esparrutan atzera gaudela eta ez digutela usten. Igual interesatzen zaigu. Ez interesatzen zaigula. Baina igual, 3., 4., 5. mailakoa da hori. Bestearekin konparatuta, ez da. Gauza bera gertatzen da eredu linguistikoekin. D eredu linguistikoa, D ereduak dauka arazoa. Eta D ereduan espadukan gaitasunik euskaldiztun osoak sortzeko, hori da lehen arazoa eta bigarrena, eta 3. eta 4. Ehuneko 5 A ereduan dagoela, hori da zure 10. arazoa. Iruditzen zait bai hontan eta bai horretan instituzionalizazioa versus nondik sortuko dugu energia. Gauzak berpentsatzeko beharrean gaudela, ez? Eta lehentasunak jarri behar ditugun lekuan, ez? Ze bestela, ematen gaituzte, eraman nahi gaituzten lekura. Akzio, erreakzio oso labur horretara, ez da? Sententzia bat, venga da noke sententzia horri begira. Hor balego bezala momentu enten euskararen debatea. Euskararen debatea ez dago hor. Bai, azkenean ziklo aldaketa honetan oraindik ere aurreko zikloko, inertzia batzuk jarraituz alegia. Inpase egoera hori, nora ez egoera hori horrere bada, ez? Jakitea ze norabide berri zatu behar diren, non dauden euskararen arazoak, non jo behar den oraintxe bertan eta nola antolatu behartzaren zea horretan, ez? Eta gero beste alde batetik kontakizunarena, lehen aipatu dezuna eta oso interesgarria iruditzen zaidana baita ere, kontakizun bat, nolai frankismo ostetik datorkigun kontakizun bat, gure ganainon, gu uste dut izan garela azkenekotako belaunaldia, hola modu nahiko zabal batean, oraindik balio izan ziona, momentu batean, eta ja pixka zartatzen hasi zitzaiona, kontakizun hori, zuk esate zenuena, zein gara, gara euskaldunak gara, zapalduak izan gara mendetan zehar, eta zer nahi dugu, Euskal Herri aske bat horrela berez nahi dugu. Eta orain, nolabait hainbat krisirekin, baina batez ere krisi kapitalistarekin indagolako eten zera baten barruan, eten generazional baten barruan eta eten kultural baten barruan, eta nik uste du kontakizun berri bat pentsatzeko momentua dela, edo bat nator zuekin horre esaten duzun horrekin, alegia beste arrazoi batzuk edo beste arrazoi sistema bat plantatu beharra dagoela, belaunaldi berriak adibidez, ulertu dezaten, hori, euskara esaten duguna oraintxe bertan, ez? Euskara sistemarekin topatzen badute, ze kontakizun sortuko dugu hor, hori izan delako nolabait aurreko zikloaren beste zutabe bat, kontakizun horrekin batera sortu den konpromiso, politizazio masiboa eta aldeko jarrera masiboa, ez? Eta hori, ze zentzutan politizatu, ziklo berrirako ze zentzutan politizatu behar da, eta ze kontakizunekin euskararen auzia baita, ez? Eta honi guzti dut horren badagoela zabatez. Nik uste elementu batzuk, lehen esan dugun bezala, ezin dut dena amortizatu, eta elementu batzuk hor daudela oraindik eta funtzionatu dezaigu dela. Euskararen komunitatea gara, bai, hizkuntza da gizakiaren lehen komunitate zabala. Nirekin nahi nau hizkuntza berean, elkar ulertzen dugu, eta ez dait inporta zeure posizio politikoa, posizio territoriala igualetzea, basko territorialki, oda hizkuntza komunitatea, realitate bada, hori gara, ez da.
baztertu gaituzte, bai. Zain uste hori historiak erakusten duela. Bai, baztertuak izan gara, eta baztertasunaren esperientzia mameitzen dugu gainera, ez da? Eta hor gauza asko esan ditezke irakaleaz, ez? Zer gertatzen nahi zaigu. Eta bestetik, hizkuntza ekologia baten ikuspuntutik, hizkuntzak baldin badaude hemen herri honetan, hizkuntza asko baldin badaude da, lurralde bakoitzean izan dutelako funtzio nagusi batzuk, beren biziraupena ziurtatu duten funtzio nagusi batzuk betetzeko gaitasuna, aukera. Eta lur honetan bere biziraupena ziurtatzeko aukera, izatea funtzio nagusi betetzeko euskarari dagokio. Hor, oinarri batzuk balio dezakete, ez da? Baina, kontakizun berri horretarako beste gauza asko daudela, ez da? Baina joango nintzateke eta ikuspuntu esan ezagun ideologiko politikoagotik, ez? Nik uste dut garapenarenak eta gauza asko, gainditu egin behar ditugula, ez da? Zerekin begiratzen dugu horrela begira, ez? Eta uste dut horretan, 20. eta 19. mendeko ideologien puskak hartu behar ditugula, hori baino sakonago dauden elementu, tradizio espiritualen elementuak, gaur egun zientziak ematen dizkigunak, eta guzti horiekin, uste dut erdigunean jarri ezagun galdera da, zer da ondo bizi. Zer da ondo bizi, zer da bizitza ona, bere dimentsio guztioetan, dimentsio material, kultural, espiritual, sozial, guzti horietan zer da ondo bizi, ez? Eta iruditzen zait ondo bizitzearen kontakizun bat ekoitzi behar dugula. Guretzat ondo bizi da hasteko geure jarraidura, ez bakarrik geure jarraidurari eutsi nahi digulako, baizik eta gure jarraidurak ondo bizitzeko elementu batzuk berarekin txertatu dituelako, ez? Horrek balio dezake guretzat, baina balio dezake baita ere, ez? Zuk aipatu dituzun beste sektore horientzat, ez? Hau da, pentsatu ezagun elkarrekin zer den ondo bizi. Eta ondo bizi horretan, ze leku izan behar duen, zentzu komunitarioak, zentzu komunitario batera hurbiltzen gaituen hizkuntzak, eta elkarrekin landu dezakegun herri proiektu bat, ez? Hola ikusten dut, baina oso gainetik esan da ez da askoz. Letra txikiz zehatzagoa beharko luko honek, ez? Bai. Ondo bizitzarena gainera, guk ikusten dugu nolabait, kapitalismoak ondo bizitzeko aukerak murriztuko dizkigun momentu batean, alegia lehen aipatzen genuena, ez? Eta hor gainera modu interesgarrian katramilatzen da hori zeakin, euskalgintzarekin ere, baina esan nahi dut, ondo bizitzearen promesa zeukanean oraindik kapitalismoak, hor, egin zitekeen instituzioetatik bertatik eta zera eta baina hortik geroz eta baztertua egongo diren sektoreekin eta ondo bizitzearen promesarik edukiko ez duten sektore horiekin, hor noski guk plantatzen duguna horrelako haustura politiko bat edo da, ez? Baina hor nik uste dut egongo dela benetan zartatuta kontakizun bakarraren zera hori, ez? Alegia, batzuei ez die balioko beste batzuen kontakizunak, segurazki, ondo bizitzearen promesa ez delako berdina bientzat, ez? Baina, hor ikusi beharko litzateke nolabait, bai, lehen ere komentatzen genuen aurrera bideak ze aukera emango dituen eta hor nola kokatuko den baita ere euskararen. Nik uste hor badagoela mundu lehia bat, batetik kapitalismoa azeleratu honen arrazoi bidea, eta kapitalismoa azeleratu honen eskaintza. Eta kapitalismoa azeleratu honen eskaintza oso tentagarria da klase ertainarentzat, eta euskal progresismoa klase ertaina da. Eta baita ere klase ertainarentzat eta klase ertain izan nahi duenarentzat. Eta nik ez nuke mespretsatuko horren indarra. Nik uste dut horrek ere oso eskaintza tentagarria eskainiko duela. Baina aldi berean horrekin batera eta azelerazio horren aldamenean ezin egon ikarati bat ere lehertzen ari dela munduan. Lehertzen, ernetzen nahi dan bezala esan ez. Eta iruditzen zait, lehia horrekin zerikusia ere baduela gurea bezalako hizkuntzen biziraupen posible batek ez. Kapitalismo, dana esan mundu sistema, azeleratu honen aurreko ondoezarekin
eta ondo ez horren etorkizunarekin, eta beraz horri lotutako komunitate bizitza batekin, gertuko bizitza batekin, eta bestelako balio batzuekin, hau da, balio lehia handi horrekin, baduela zer ikusia gure hizkuntza txiki honen norabideak ere. Eta, seguru asko lehen bizikoaren alde apustu egin da bakarrik, orain arte oro har, pentsatu izan dugun moduan, ez du ematen aldeko boleto asko ditugunik. Holaxe, bai.